atxilotu, bortizki torturatu, akabatu, bidasoan abandonatu, engainatu, ezkutatu, impunitatea. Inor ez da zigortua izan, inork ez du eragindako minik aitortu, inork ez du ardura bere gain hartu. Baina herriak erantzun zuen, eta orain Zapik kontatuko digu altzan egun horietan emandako erantzuna. Zapi, mesedez. Egunon, Jori. Orduko aipatu baino lehenago nahi nuke esatea aipatzea, tamalez gaur egun oraindik jarraitzen dula basakerea tarteka, eta hemendikan bidaltzea gozu eta bezarkada goxo bat Euskal Herrian torturatuak izan diren guztiei. Besteak beste, altzatar atxilotu, torturatu eta presoak oraindik dauden 7 altzatarrei. Alfontso, Asier, Zubi, Arkaitz, Adur, Urko, eta Mil. Azierte jozazkenek, Asier ez zitzio. Eta, eta 9 urte pasa direnez, ez da esaten gogoratzea, baina beste zenbait gauza, altzatarren memorian bizirik jarraitzen dute. Badira, 29 urte, Guardia Zibilak Mikel Zabaltza atxilotu, torturatu eta irail zuela. Berarekin beste batzuk ere atxilotuak izan ziren. Besteak beste, Haren Bianai eta Bittor Medavilla, laster askatuak. Eta bere Andre Gaia, Idoia Ayerbe, bere lehengusua Manuel Bizkai eta Jon Arretxe. Hauek guztiak bortizki torturatuak ere. Madrilera eramanak, baina bizirik bueltatu zirenak. Garai hartan altzan muritzen ginenak berri antzun gehunenean lortu ziren galdetzen hasi ginen. Bidebietako Idoia eta bere lagun batzuk omen dira. Altzakoa, autobuseroa, omen da, esan ziguten. Gutako gehienok ez genuen Mikel Zabaltza ezaguteko sorterik izan. Ez baitzen hemendik ibiltzen, lo eta gutxi gehiago besterik ez. Hala ere, salaketarako txartelak, pintalak eta mobilizatzeko deiak egin genetuen horrelako kasuak gertatzen ziren guztietan bezalaxe. Herriko gestora dituta batzarrak egiten hasi ginen, libre irten zirenen adierazpenak entzun eta gero, zerbait arraro gertatzen zela konturatu ginen. Que se nos va, entzun omen zuen batek. Eta gero, iesari egin, susmotxarrak. Jarrerako batzarkide batek, arregi kasu berri baten aurrean ginela ipatu zuen. Eta gogor erantzunkan genuela esan ere. Orduan Donostira joan ginen bakoitzak zuen ingurua abizatzera. Herri batasuna, MK, LKI, LAB, ELA, auzo elkarteen bilerara, antinuklearren batzarera, autobuseroen ordezkarien gana, larritasunaz konturatzeko asmoekin. Bitartean, Jarreran egunero batzarra errepidea edo trenbidea moztu egiten genuen, poliziekin buruz-buruko lantzak sortuz. Hori baitzen gure bozgorailu bakarra. Endarratera miratera joan ginen ere. Udal autobusak okupatu eta bankartaz josi, egin edukarira gutuna bidali. Handik aurrera, Mikelen desagerpena komunikabidetara zabaldu zen eta Euskal Herri osoan gauzatu ziren mobilizazioak. Donostialdean eta Nafarroa garaian beriziki, Orbaizetakoa baitzen. Mikelen hankideak autobusekin manifak eta garebak egin zituzten. Gobernador, Mikel non dago, galdezka. Udaletxean, Felix Sotok irakurri zuen mozioa Odon Elortzak eta PSOEk kontra bozkatu zuen. Elgorriaga gobernadoreari sudurra luzatu zitzaion gezurren poderioz. Gurutze gorriak sakon eta luzez bilatu zuen Mikelen gorpua bidazoan. 8. egunean Ardantza lehendakaria bere kezka azaldu zuen. Ezker Abertzaleak deituta Marifa Nazionalak egin ziren Donostian eta Iruñean bortizki zapaldurik.
Bigarren astean Urralburu eta Iruñeko apezpikoa argia eskatu zuten. Abenduak 15ean azkenik, Bidasoa ibaian Mikelen pilota agertu zuten, Intxarrondoko baineratik leku saltaturik. Altatik bi autobus abiatu ginen Mikelen hiletetara Orbaitzetan. Haren zenide eta zenbait lagun bezarkatzeko eta doluminak agertzeko. Horea izan genuen eta haren urte horrenetan saiatzen gara parte hartzen. Altan, hemen bertan dugun frontoi honetan plaka eta eskultura ibili genuen haren oroigarri gisa. Ez dugulako ahaztu nahi, ez dugulako ahaztu behar. Gaur ere, estatu terroristak legeak terrorista aplikatzen digulako. Indala represiboak oraindik poltsak eta bainerak erabiltzen dituelako. Lasa eta Zabala filma ikusi ditugunok, Mikel Zabalza filma ere ikusi dugu. Pertsonai berberekin, Elgorriaga, Galindo, Barioneu, Felipe González. Mikel Zabaltzaren heriotean erantzukizuna izan zuten guztiek egia zor diote haren senidei eta gertukoi, Euskal Herri osoari. Horregatik mantendu behar dugu atzoko eta gaurko torturatu guztien memoria. Bakea ezin delako eraiki gezurra eta impunitatearen gainean. Mikel Altatik bizirik eraman zintuzten. Bizirik jarraitzen dugu zure oroimena Altatarrengan. Torturarik ez, inor ez, inoiz ez, inon ez. Familiaren izenean oso gauza gutxi eta aldi berean dena esatuko dugu zuentzat. Gauzarik importantena beti eskerrak adieraztea, eskerrak altzako guztiei, altzatarrei, urtero oroitu izan direlako gure anaiaren kasuarekin. Zer izango litzateke gure anaiaren kasua, ez? Non egongo litzateke, ez baldin bazen jendeagatik, hainbeste urtetan zehar, memorian izan duzuen horiengatik, urtero haren izenean antolatu dituzuen ekitaldi guztiengatik. Ikusi dugun gure honetan egia,
justizia eta erreparazioa. Egiaren bide horretan hasiera-hasieran gaude. Badakigu denek dakizuela zein den egia, baina egiaren aitortza horretan ez gara oraindik hasi. Egia lortuko bagenu, izango bagenu, justizia eta erreparazioa berehala etorriko lirateke. Eta, horregatik mila esker eta gure aitortza baita ere hainbeste sufritu duzen besteon familiakoei. Mila esker, bihotz bihotz. Deltu zaigu, Lizarraga Bengoatik, Nafarroako herri txiki batetik, eta berak idatzitako olerki bat irakurriko dugu. Egun ondo hori, ongirorriak izan, nik ez terria pixkat latza dauka. Atzoa faria berandu egin duen eta baino garrasik dut. Beti gogoratzen naiz, Pirineoa da, junto naizenean, Aralar mendira, Mikel Zabaltaz. Hori, mutil horretaz gogoratzen naiz. Zergatikan, abenduaren 20-85, Lizar guztitikan Aralar guztiak gurutzatu nuen da San Miguel agonitzen. Eta handi jaitsi, eta arratsaldean zegoen, Bonifa, Iruñan. Tan, poza eman zigun, ondorean agertutela esan zutela. Eta gero, urrungo astelenean, Marrokosera joan behar izan du ginuen, hitzen mandagenekan. Eta orduan, bi kartel sartu dituen motxilaren doble kamaran, eta joan ginen, Tukalera, hango mendikatea da, oso luzea da. Eta gora igo ginean, eta hantxe jarri ginen, kartel bat, Mikelen argazkiarekin. Eta esan zidaten lagunak, gaztelaniaz esan zidaten, donde Cristo has traído tú eso, digo. Hombre, ya sabes que entonces en la frontera no me he visto el doble fondo, y allí he traído la. Lagundu zidaten jartzen, eta han igo ziren jende guztiak, 4.000 daia 100 metroetan da, eta batzek, teleforentzaz ez da, ¿qué es eso? Guk ez ginen kasurik enpren. Gero bat pixka batea jatsi ginen beran da, ese chico asesinaron, y por eso lo hemos puesto. Eta barruko ginen da, hemen euskatula ginen esan ginen, eta esan dir oso gertuko zirela, bainetzigun esan nuko zirela. Bueno, eta hau irakurriko dut, eta geldi-geldia entzuteko zer egin zioten Mikeli. Lagunok, ikusten dugu zer gertakizun triste hura. 1980 Mikelen desagerketa hura. Altzadi, 8 zuriaren laguntzarekin, beren atzapar kriminal edo asesino eskuzinik iranekin harrapatu dut eraman zuten torturatzera mendizulo batera. Han torturatua izan zen, gorpua zuen narrua tiraka kendu zioten. Gorpuz guztia odolurik eta Mikel Garrasika eta guk entzuten ez. Eskuetako narrua azalak bizirik kendu zioten. Mikel oinazerekin egunean belarrietan entzuten eta Garrasirik ez. Baina Mikelek herriaren askatasuna eskatzen zuen. Azkenean, odol guztia isurtuen edo eman zuen Euskal Herriarekin. Bere gorputza geratu zen zuhaitz lehor bat bezalaxe, azali gabe, dana odoldurik. Azkenean zuhaitza lehortu egin zen. Han baziren bere inguruak txoria. Ikusten zuten nola Mikel torturatzen ari zirela eta ezin egin ezer beraren gati. Orduan Garrasika hasi ziren iromenean egan eginez laguntza eskatzera
Amoniaren gerrasira etorri ziren. Arrano, Hiruak, Xoxoak eta inguruetako txori guztiak, baina ordurako zakurrak hilda zaukaten torturarekin. Mikel itzali da dago, baina bihontzean zua pizturik jarraitzen du orbaizta batera. Estiarrengo xerrazuna bezalaxe, maite zaitugu Mikel, zure bihotz barnetan. Erleak heldu, estirik gehiago, egingo landare hauen lore goxoarekin. Enborra lehorturik dago ez du azirik izango. Erleak triste geratu dira. Non geratu tokirik gabe ikus dira. Negar eta negar egiten zuten esanak. Non dago gure Mikel, gure lagun zinantan. Baina erleak esaten du. Mikel, gure barruan zaudete, zaude, eta ez dugu ahazten sekula. Bere inguruan egan egintzen gara Euskal Herrian zehar baserri guztien gainetik. Baserrikoiz argi intza zinean. Eta mendilantz bainarako txori abertaria zinean zure lore garaian. Zerrekin behar duen gure Mikelek euskalduna izateko? Eriotza ematea, hori segin zuen gure Mikelek. Hori zetan. Ez da kasu isolatu bat izan. Ez da bakarra. Zapik esan duen bezala, berarekin batera, senide eta neska laguna ere atxilotu zituzten. Bortizki torturatu, baina 9 egunetara libre geratu ziren. Egoera horretatik, 100 Euskal Herritar pasa dira. Eta hoien izenean, eta egiari zorren izenean, Leire Gaiestegik hitz batzuk esan duzkigu. Mikel Zabaltza altza, Donostia, Zarako 30. Orain dela 29 urte gertatu zen gure auzokidea, Mikel Zabaltza, atxilotua, torturatua eta iraila izan zen. Gure herriko historian beste kapitulu beltza hasi zen idazten. Argitu beharreko kasua. 1985ko azaroaren 25ko gauerdian atxilotu zuten altzako bere etxebizitzan Mikel Zabaltza Orbaitzetarra. Bere bikotekidearekin, lehengusuarekin eta lagun batekin batera. Bi anaia ere hartu zituzten Orbaitzetan. Guztiak karguri gabe askatu zituzten ordu eta egun gutxiren buruan. Intxaurrondoko kuartelean egon zirenek, tortura jasan izana eta Mikelen oihu larriak entzun zituztela salatu zuten. Hala nola, poliziek urduri oso larri dago, joan egingo da, esaten zuten bitartean. Esku ohe batean etzanda estalitako gorpu bat ikusi zutela baiestatu zuten. Zantzu guztien arabera, bainera burua sartuta egin zizkioten galdeketetan hiltzen Zabaltza. Bertsio ofizialaren arabera, 3 guardia zibilek tunel batera eraman zuten bertako zulo bat erakutsi zezan. Ihes egitea lortu eta eskuak lotuta zituela, bere burua ibaira bota zalaparta handiko egunak izan ziren Euskal Herrian. Jendarteak zalantzan jarri baitzuen agintariek emandako ihesaren bertsio irentsi ezina. Lagun eta senideak gurutze gurreko urpekari talde baten laguntzaz etengabeko bilaketa lanetan ibili ziren. Atxilotu eta 20 egunetara abenduaren 15ean agertu zen gorpua Bidasoako uretan, Erlandatxa inguruan, haren bila zebiltzanek ia egunero miatua zuten toki berean. Egia ofizialaren porrota. ¿Non da Mikel? Esta pregunta se repetía en los muros de todos los pueblos de Euskal Herria, en los autobuses de sus compañeros de trabajo, en cientos de movilizaciones,
en la huelga general convocada ante estos hechos. La aparición de su cuerpo y la versión oficial de ciencia ficción preparada por el gobierno confirmaron todas las sospechas. Mikel fue torturado hasta la muerte. La guerra sucia tomó el relevo a la tortura, haciéndolo desaparecer para construir una mentira con la que poder justificar su muerte al abrigo de la impunidad. La libertad ha sido un horizonte permanente en los anhelos de Euskal Herria. Esta búsqueda de la libertad, en muchos casos, ha provocado graves consecuencias. Entre ellas están las innumerables agresiones que ha sufrido nuestro pueblo, en forma de detenciones judiciales y extrajudiciales, desapariciones forzosas, guerra sucia, versiones oficiales, indigeribles, política penitencial criminal y también tortura. Una práctica incompatible con el respeto a los derechos humanos, una práctica propia de regímenes militares y dictatoriales, que sin embargo, miles de ciudadanos de Euskal Herria hemos seguido padeciendo hasta la actualidad. Errelatua eta egiaren inposaketa. 29 urte igaro dira Mikelek hil zutenetik, eta gaur, 29 urte geroago, Estatuak gatazka politikoan izan duen erantzukizuna eta testuinguru honetan bere indarkeriak erail dituen gizon eta emakumeak ukatzen jarraitzen du. La construcción del relato de lo ocurrido en las últimas décadas forma parte de la actualidad política y social de Euskal Herria. Mientras algunos han puesto en marcha toda una ofensiva para imponer un relato monolítico, parcial y a su medida, otros simplemente apelamos a la verdad. Una verdad completa que no deje al margen a nadie, ni ignore las consecuencias del conflicto en muchas de las personas que han sufrido vulneraciones graves en su integridad y derechos. La verdad, toda la verdad de lo sucedido será el relato completo que entre todos tendremos que construir. No vamos a aceptar un relato sesgado de lo ocurrido, que pretenda borrar la historia de nuestro pueblo, la realidad vivida por miles de ciudadanos. El Estado deberá asumir su responsabilidad frente a décadas de bañera, electrodos, golpes, violaciones, silencio, tolerancia, complicidad, encubrimiento, impunidad y muerte. Gatazkaren konponbidea. Gatazkaren arrazoiak eta ondorioak politikoak direnez, akordio politiko eta demokratikoa ahalbidetuko duen konponbidea lortzeko lan egingo dugu. Elkar bizitza eta eskubide guztien onarpena eta gauzapena ahalbidetuko duen konponbidea. Aún estamos lejos del respeto a todos los derechos de todas las personas, es verdad. Y nuestra aportación al cambio en Euskal Herria tiene como base el recuerdo de las personas arrebatadas y la exigencia de que el reconocimiento, la verdad, la justicia y la reparación sean mimbres inexcusables de la solución política que cierre definitivamente el ciclo de las últimas décadas. Las imágenes de testimonios a los que todos hemos tenido acceso, los informes de la ONU, las denuncias de organismos internacionales, miles de personas son la prueba viva de la violencia que el Estado español ha ejercido contra este pueblo. Por ello, siendo la tortura la verdad a gritos que corren las calles de este pueblo, exigimos a las instituciones iniciativas que doten a todas estas personas del reconocimiento público que se merecen, de todos los derechos que les asisten, y que se exija al Estado que asuma su responsabilidad en su larguísima trayectoria y vulneraciones de los derechos humanos, además de garantizar que nunca más nadie será sometido a tan deleznable práctica. Apelamos al recuerdo de aquellos que, como Mikel, no regresaron de ese infierno llamado tortura, recogiendo su compromiso y actualizando con los restos del presente y del futuro de Euskal Herria. Iñaki, Josanek eta Jesusek torturatu mesedez. Bana, eskertu dira. Gauza gogoratu nahi dut, Mikel atxilotu zuten nire lagun batekin duen arretxe. Ua suerte izan zuen, jiboitu izan zalako, baina suerte izan zuen. Mikelen berriz ez. Lantzako eta zuen guztientzako.
basoan narago, eta atxedenago. Gezurra diodani, ez didazu esango, iruditzen banauzu, ordu batzuk lehenago. Esker oierio, salbatu nauzulako, ukana zazu odoi, beti zure menego. Zuek ez egin negar, isirak dira bueno, oraino beginago, haien eskutan baino, jo naute, hil naute, irten biderik etzen, jo naute, hil arte, itzul biderik etzen, onena, hiltzea, zela hartu nintzen, neronen gorputza ere ez duen ezagutzen. Utz nazazuen eure amets gabeko lotan, oroitu nazazuen se askako bertxotan. Bizitzaren batera berriz hitzartzekotan, ez nazazuen piztu gorputza portu ontan. Jo naute, hil naute, irten biderik etzen, jo naute, hil arte, itzul biderik etzen, onena, hiltzea, zela hartu nintzen, neronen gorputza ere ez duen ezagutzen. Jo naute, hil naute, irten biderik etzen, jo naute, hil arte, itzul biderik etzen, onena, hiltzea, zela hartu nintzen, neronen gorputza ere ez duen ezagutzen, ez duen ezagutzen, ez duen ezagutzen. izango zen, ez zuen alde egin
honi Mikel Zabaltza izena jartzea. Alboko plazan ere plaka eta eskultura bat jarri genizkion. Hor egon dira, urteetan, inork kasu gehiegi egin gabe, baina aste honetan, plaka hori, horko plaka, lurrean topatu dugu. Antza, norbait amorratu dugu honekin. Bueno, berriro jarri dugu, eta berriro jarriko dugu, behar den guztietan. Baina hemendik, eta hor jartzen duen moduan, erreparazioa, instituzioen aitortza eskatzen dugu. Eta agian, udalak, Donostiako udalak, Altzako udala ez baitugu, erabaki dezake, edo erabaki beharko luke, benetan frontoi honi, edo jolastokietako frontoiari, edo berdin zaigu. Mikel Zabaltza izena jartzea. Hori da eskatzen duguna. Bueno, eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eta bukaera emateko, Eusko Gudariak abestuko dugu. Eusko.